Gasteiz Varietes ikuskizun arrakastatxua Bilboko Campos Elíseos antzokira iritsi da gaur. Txotxongiloak, magia eta kontorsionismoa izan dira ikusgai besteak beste. Barre algarak eta batez ere harridura aurpegiak ikusi ditugu gaztetxoengan. Kajoi artetik atera, armairu gainean ipini, eta lasai asko irakurtzen geratu. Testuak eragiten dizkion sentsazioen arabera, mugimendu ezberdinak egiten ditu Shakti kontorsionistak. Batzuk, edo besteak agian ez dute ikusi nahi ere egin, edo bestea daude horrela, baina zer, batzutan ez dakizu ikusi nahi duten ala ez, baina gustatzen zaie. Txontxongilorik ere ez da falta izan, antzokiko agertokia bakterioek hartu dute mendean. Ez dekote kuarta pared edo laugarren norma, ez dekote nire antzerkian ni beti publiko artean nago txesten edo zeo zer egiten. Eta primitiba loteriaren zozketa ere besteak beste zuzenean jarraitu ahal izan dute ikusleek. Gonbidatuak kristalezko kutxatik atera dituen zenbaki guztiak asmatu ditu David Blanco mentalistak. Señoras y señores, recuerden que no fue casualidad. Zenbakiak ondo apuntatu baliteke eta mentalistaren laguntzaz kutakoren bat aberats egitea. Nik behintzat apuntatu ditut.